Cocha.info. Zuen altear prestatu dugu ekintza bat, Olentzero eguna da denez, eta Mari Domingi ekarri dugu gurekin, eta bertan auzoen artean ikatza ekarri diogu udaletxeari, bereziki Navarrasumaren erabakiaren gatik. Bai, ekarri diogu ikatza bereziki ez gaudelako ados hartu duten erabakiaren gatik, eta ba hori, bas konturatzeko pixka bat. Olentzero ez dagoela ados, eta Mari Domingi ez da. Udaletxeak kontratu apurtu arren, ba, jarraitzen dugu elkarteak lan egiten, eta jarraituko dugu egiten genituen ekintzak ekintzekin eta guztiarekin, ez garela gelditzen honekin. Eta orain, ba, ari gara gure artean ekintza berriak antolatzen, autogestionatzeko modu berriak aurkitzen, eta ea nora dijoan 2021.